Gloria Zorionak. Eskerrik asko. Hirugarren bandera, nola sentitzen zara? Emozionatu hauska, oaitekan egia esan sinistu ezinikan, ez? Lehen gurtia gaina irazi gero eta jarraian izate horrek ere badaka bere pilua. Demoraldia izan da boro bila eta gaurko izan daia brotxe jartzea, ez? Sike oso gozik oso Zalgatze estropadan, onenak, lehenengo jardunaldian ere, errenta polita eta zen duten, baina gaur ere, estropada irabazi egin duzue. Ongi esaten, ez dutako gaur estropada zerotik anazte hastia zan alde askoa, lortu dugu gaurko jardunaldia irabaztia. Bageneka ventaja hori ez, ino guk irabazi nahi gero estropada, ja, sentxate horak ikanteko eta gira esan estropada boro bila izabula. Irabaztera oitu zarete? Ez, nik uste nio rezitala oitu inoiz irabaztera, ez? Adrenalina hau beti ateatzen gorputzen, ez? Beti sentimendu ateatzea beraz, gu behintzat ez dode, baitik anasko gantzen irabazteko. Aitak, 12. bandera, zuk 3. Ez dakit, marka horren bila edo nola posible? Arazua da, bekin batea irabazten baitut ez jotela inoiz pasago. Zaten, opa, nire elburua behain pasarte, bino, karo. Bekin batea irabazten baitut, ba, ala ere, nahiago ditu berekin ospatu egia esan.